kaixo gutxi meretak gelakoak gara eta mundu baten mapa abestia egingo dugu. Kaixo, ni Nere naiz. Ni Pau naiz. Ni Sofia naiz. Ni Javier naiz. Zezatek eta Esne Beltza abesti asmatutako abestia da. Piraten jaierekin 10. urte hurrenan abestia asmatu zuten. Jai honetan ospakizun handiena abordaia da. Piraten jaia delako itsason batzuk itsasontziz joaten dira eta beste batzuk flotagailuz kaiatik hondartzara. Urtean behin Donostiko aste nagusia egiten dute eta jende asko joaten da.